Gaur megalitismoari buruz hitz egingo dugu. Megalitoak neolitoren amaieran hasi ziren eraikitzen monumentuak dira. Gogoratu, neolito eta metalaroan aldaketa nabarmenak egon zirela. Neolitoan nekazaritza eta abeltzaintzaren garapena eman ziren. Metalaroan metalen erabilpena eman zen. Megalito hitzak harri handi esan nahi du grekoz. Eta megalitismoa Europa osotik zabaldu zen. Iparraldeko herrietan eman zen. Poloniako eta Alemaniako itsasbazterretatik, Herbeheretan bebai, Britaniar uhartetan, Frantziatik, Frantzia osotik ikusten dugunez mapan, eta baita Mediterraneo hainbat irletan ere. Penintsulan ikusten dugunez, oso zabalduta egon zen kultura hau. Euskal Herrian, gure lurralde osotik aurki ditzakegu megalitoak. Hainbat megalito mota daude. Lehenengoa, zutarriak, menirrak edo iruinarriak deritzogunak. Lurrean, zutik jarritako harri luze batez osaturiko monumentu megalitikoa da. Bereziki, Europako mendebaldean zabaldu zen. Bakarrik ager daiteke monolito moduan, edota beste zutarriekin batera egitura konplexuak osatuz. Beste monumentu megalitiko handiagoen elementu osagarri moduan ere, lerrokadetan adibidez. Trikuharriak. Gorpuak ehorzteko eraturiko monumentu megalitikoak dira. Mendebaldeko Europa osoan daude, baita Euskal Herrian ere. Trikuharri zaharrenak neolitoko eta kalkolitiko aroetan eraiki eta erabili ziren gehien bat. Ortostato deritzogu trikuharriak osatzen dituzten harri blokei. Oso handiak dira hemen ikusten ditugunez. Begiratu argazki honetan. Hainbat trikuharri mota daude. Trikuharri sinpleak, trikuharri korridorearekin edo pasartearekin, trikuharri poligonalak, eta batzutan barrukaldea apainduta dago. Harrezpilak. Harri eta zutarriz osaturiko zirkulu edo elipse bat eraikitzen den monumentu megalitikoa da. Euskal Herrian ugari dira mota honetako megalitoak. Harrezpila asko talde txikitan elkartuta agertzen dira, lekuaren garrantzia agerian jarriz. Beste batzuk harrezpil bakunak dira. Euren funtzioei buruz, batzuk nekropolitzat erabili diren arren, giza taldeen biltoki edo astronomia bealeku moduan ere interpretatu dira. Beste megalito mota tumuloa da. Tumuloak ehorztoki baten gainean eraikitzen den harrizko eta lurrezko meta da. Gorpuarekin batera, armak eta ondasun garrantzitsuenak kokatzen ziren. Batzuetan pertsona asko ehorzten ziren hemen. Denbora joan ahala, tumuloen tamaina handituz joan zen. Batzuen arabera, lurralde bat okupatuta zegoela adierazten zuten tumuluek. Ikusten dugunez, kontuan hartzen zuten
eguzkiaren posizioa eraikitzean. Baina, nola eraikitzen ziren monumentu hauek? Harriak egurrezko arrabolen gainean garraiatzen ziren, bai? Eta soken laguntza izaten zuten. Egindako zuloak, aurretiaz egiten ziren zuloak, betetzen zuten laguntzeko harriak altxatzen eta lurrean iltzatzen ziren. Egurrezko arrapala bat eraikitzen zen eta horren gainean estalkiko harriak geratzen ziren, begiratu. Balear uhertetako megalitoak apur bat bereziak direnez zehaztuko ditugu. Lehenengoak taulak dira. Menorkan soilik eman den monumentu megalitikoa da. Mahai baten itxura du. Eta herri bakoitzean taula eremu bakarra zegoen. Batzuk erabili ziren erromatarren garaiera arte. Funtzio erlijiosoa izaten omen zuten. Eta sakrifizioak barruan egiten omen ziren. Gero nabetak daude. Historia horreko hileta eraikin bat da. Bertan, gutxienen 100 lagunen gorpu hondakinak eta euren hileta objektuak topatu ahal izan dira. Talaiotak brontze aroan garatu ziren. Mota ezberdinak daude eta barrualdean ganbara bat baino gehiago egon daiteke. Batzuk 9 metroko altuera zuten. Zutabe zentrala erabiltzen zuten euskarri gisa.